Kaixo, Aritz Morreal naiz, eta Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuak argitaratu berri duen mendi literatura liburua aurkeztu nahi nizueke. Liburu honek oinarria du 2016an iaz aurkezturiko eta defendaturiko tesi bat, eta tesi horren lehendabiziko helburua zen mendi literatura bera zer den argitzea. Mendi literatura liburu honetan hartu da zentzu zabal batean, mendi literatura izango litzateke mendiaz diharduen literatura. Hala ere, neuri interesatzen zait apur bat gehiago mendizaleen narrazio eta narrazioak batez ere, eta horregatik behar bada liburu honetan aurkituko duzute honelako narrazioen analisi bat. Mendi literaturaren barne sartzen da baita ere fikzioa edo fikziozko lanak, baina nik uste dut errealitateak edo behintzat benetazkotzat jotzen diren narrazioak indar gehiago daukatela fikziozko lanek baino. Orduan liburu honetan enfasi gehiago eman zaie honelako liburuei. Eta nik gainera pentsatzen dut mendi literaturaren zaleek ere preferentzia hori daukatela orokorrean. Hortaz, lehendabiziko xedea edo helburua izango litzateke mendi literatura bera zer den argitzea, baina liburu honen muina da Euskal Herrian eta mundu mailan mendi literaturak jarraitu duen bilakabidea aztertzea. Bi eremu horiek alderatu dira, alde batetik Euskal Herriko mendi literatura eta bestetik mundu mailakoa, eta hortaz esan genezake liburu honetan bideratzen den ikerkuntza dela literatura orokorreko arloko ikerkuntza bat. Liburu honetan zenbait hizkuntzatako literatura aztertzen da, Euskal Herrian bertan nagusiak diren 3 hizkuntzetako literaturak aztertzen dira, hau da euskaraz gain baita gaztelania eta frantseseko literatura ere, eta Euskal Herritik kanpo ingelesez eta frantsesez idatzi dena kontuan hartu da gehien bat. Orduan bi eremu horietako lanak alderaturi dira. Hortaz, laburbilduz, liburu honek 3 atal edukiko lituzke, alde batetik mendi literatura bera zer den argitzea, bestetik mundu mailako mendi literaturaren bilakabidearen azterketa, eta amaitzeko Euskal Herriko bertakoa. Nik ez dut zehatz-mehatz adieraziko edo aztertuko zertan datzan mendi literaturaren bilakabidea, baina bai azpimarratuko nahiko nuke liburu honek daukan doain edo egin dezaken ekarpen handiena izan daitekeela ez galderei erantzutea, baizik eta galdera berriak planteatzea. Hau da, espero dut liburu honetan agertzen diren lanak gustuko izango dituzuela, eta espero dut kitzikagarri izango dela beste irakurketa batzuk egiteko.